Laudioko ziklokros probaren 32. edizioa egin zen azaroaren 6an Eiakuriko zelaietan. 750 partaidek eman zuten izena, eta lokatza zein giro onak izan ziren nagusi. Laudioar txirrindulari elkarteko kideek balorazio positiboa egin dute, parte hartze eta maila altua azpimarratuta. Bueno, esan beharko dugu oso ondo, primera atera dela, bikain. Aste osoa prestatzea gogorra izan da, eurite izugarriak izan ditugulako, hemen lanean ibili direnentzat edo garenontzat oso aste txarra izan da, baina gaur behintzat eguraldiak errespetatu gaitu eta posteko moduko goiza izan da, gainera horrek ikusleak animatu ditu, etor daitezen. Inoiz baino gehiago izan ditugu, 750 parte hartzaile inguru, izena eman dutena, gero baten bat agian kokildu da eguraldiagatik, baina parte hartzaileko purua oso ona izan da. Oso proba egun goiza ona izan dela, gainera nazioarteko partaidatza ere kontuan hartzeko izan da. 75 txirrindulari inguru izan dira kanpotik etorriak, 12 herrialde ezberdinetatik, eta horrek adierazten du, sari honek baduela izena. Haien artean, adibidez, Van der Poel famatu bat izan dugu, ez famatuena, baina Van der Poel bat. Urduña eta Laudion bezala, eskualdeko beste bi herritan egongo dira ziklokros probak 2021. urtea bukatu aurretik. Lehenengo izango da Murrion, egingo dute abenduan, eta gero azken astean, abenduaren azken astea egingo dugu Aiaran, Euskadiko txapelketa izango da.